Hau daka txarra, sukaldiak kalera ateatziak. Moskituak, euliak eta mandoulik eta holako gauza denak etortzen zaizkigula gainea. Harrapatu behar denik, ez da gindun da bilen. Eskerrak gaur, ez deun gozoik prestatu behar, entxalada prestatu behar deuta, eskerrak. Baina, zailo hasi baino lehenuo, topatu behar de soinuo nundi datorren. Bestela ez naiz lasegeatuko. Hemen txenabil ez dezer topaten zeo zentzuten nahi naiz, baina okerrena da gonbidatuare ez dela etorri eta igual gaur bakarrik zugaldatu beharretela. Aia, bat, horrela zerbait, geturatzen nahi dela. Ei, dromba data, me cago en la mar, katxi la mar. Launak, gaurko gonbidatua, ja ikusten nahi naiz. Hemen dago, tronda guzti, Iñaki. Ongi etorri. Ondo ez diot harrapatu behar, ez da? Ez harrapatu, ez. Hau alda zure ogibidia. Bai, beste bai. Kamarak eta baino batez ere dronak, bai. Vale, eta zukalden zemuz moldatzea, aiz? Moldatzera, bai. Demora gutxi baino moldatzen hau. Arrazai bat horrena launa. Guazen zukaldea, eta horrek etorri nahi badu etortzia, vale? Un minutiko de. Venga, guazen ma. Katxiz, la marema merditxonik erra. Bueno, launak, hemen gaude, Iñaki eta Bilok, ez deul historik harrapao, ez moskito ikakao, eta ez erre. Oiek behaien lekuan utzi berdia bai, ez da? Earra sustu atrona ikusietenean. Bueno, launak, garatuko izuet errezetakin nundik noa ibiliko gehan, bale? Ingo deu txitxirio entxalada bat, eta geho fruten brotxeta bat. Hemen ingo deuna da, alberdinia pusketetanin, sartaietikan pasa, eta bolea bota. Txitxirioak egosita daude, baitare bolea botako ditugu. Baratzuria lepare bat txikituko ditugu, baitare bolea. Tomatia pusketetan ere bai. Eta gio, hemen dakaunakin, ingo deuna da alinito bat. Bai antxuakin, luzoker ospinduak, eta tipulita hauekin, eta limoiakin, ingo deuna da. Dena ondo txikitu, alinito bereziat ingo deu limoian azala botata, eta gaztare bai pusketetan ingo deu. Eta hoi dana erabiliko deu, entxalada bota eta alinatzeko. Eta hoi gutxi balitz, ingo deuna, hemen dazkau armendolak, urdai azpikuak, mazpasak, eta hemen, hola, fuet txiki-txikiak. Haue, ingo ditugu pusketetanin, urdai azpikoa pusketetan, ingo deu hau salteatu, eta salteatuta ere bai, entxaladai botako jo. Nila galtzen nahi naiz, Geo, saioa ikustiak aketxian ebai, bale? Lasai, urrengo, geo nahi eran beti txintxilka egotea eta. Bueno, hori asko kezate dugu, saioa bukatzea eta, nola indiago, lasai, ea mantzak errez eta puntu. Bueno, hau izangoa entxalada. Eta gero hemen ingo deu brotxeta txobat. Brotxeta huiteko, hemen dakau angurria, hemen dakau meloia, baitare dakau laranja, platanua, albarikokia, esti pixkat, eta hemen dakau oso berezia dan fruta bat. Baitu ze berezia dan, ze polita dan, deitzea pitaia eta fruta del dragon, deitzen dio. Eta gero, irikitekoan, barruan da txurilla hola puntituakin, batzuk gorriak bestia txuriak desberdinak daude. Hemen ingo deun gauza bakarra da, dena laukitxotan, gero, makiltxotan sartuko deu, esik estilla, menta eta laranjan zukua. Honekin ingo deuna da, zuta botako deu, estilla, laranja zukoa botako jou, menta txiki inda, eta horrekin ingo deu alnibartxo bat, gero brotxetan gainetik botatzeko. Orduan izango, entxaladearra eta brotxeta postre bezala. Hoi da, eta hau esan da lanien hasi bihargia. Beitu, azteko eta behin, ni entxaladako alberdin hau, pusketetan ingo dut, eta sartetik pasatzen hasiko naiz, eta zu alinito berezionekin hasiko zea. Bale? Hemen dazkazu tipulita hauek, ospinetakoak, luzokerrak ere bai, eta antxuak.
Nola ditu, txiki-txikin da? Dana txiki-txikin da, pikatu, a ber, ezin gabe, etzak dronan helizetan sartu, Azkarra bitangoek, txiki-txikingoek dana, bertan botatzen jungo aiz, eta gero emango jatez limoia birrintzeko eta gainuntzeko osagaiak, bale? Oso ondo. Bueno, kontatu iguk, Igora Films, ezta? Hori da. Igora zer beti gora itezuelako, Bai, ni dronakin hasi nintzen, eta gertatu zitzaian, ja lanean murrildutan egola, eta wepa eta egin beharra bakitzen nola izaten dian hasiera horiek, eta izenik ez neukan, eta bueno, pixkat nire izen abizen inizialekin jolastuz, eta dronekin hasi nintzanen, Igora, Igo, hortikan atera zan. Ona, bueno, ez nintzen asko komplikatu egia esan, Bueno, eta zehazki, zeitezuei Igora Filmsen, badakit dronakin grabatzen adituak zeatela, baina gauza gehiago ere dituzue bertan, ez da? Argazki oso politak ikusitut, atera dituzuenak. Bueno, ni dronakin hasi nintzen, lehenengo drona erosi nunen pixka hobi moduan, ez nun inor ezagutzen dron batzunik. Vale. Eta bueno, pixka... Noiz aigatuk itzeiten hau, noiz izan nuan? Amabi bat urte. Amabi bat urte, guain, baster guztietan ikusten dira, baina guain dela 10 urte, ezuan... Nik inor ez nuen ezagutzen dron batzunik, eta bueno, YouTubeetik Amerikanon bat ikusi nuen, esan, ni mendiko gauza grabatzeko olako zerbait nahi dut. Hartu nun, eta, bueno, hilabete baten ja Italin lanen, egon, Inditexekin, osea, que izan benetan, osea, dronakin lanen gainea. Enteratu zian Bartzelonan tipo batek dron batzuela, bideotxo bat ikusi zuen ikinuna, eta esan ziaten, gainea telefonoz deitu ziaten, eta baukezu etortzea datorren asten Turinea bideo bat grabatzea, eta, ez zinien, esan, gaizka atatzen bada, bastit, korratuko baina, saiatuko nauk. Eta ze tokatu zitzaizun grabatzea horrenengo hortan, adibidez? Berska 1000 den da. 1000 den da. Zan den da oso handi bat, oso handi bat, eta, klaro, jende asko eguntzan den da hori prestatzen. Baina, zeuden, Bartzelonatik, diseinadoreak eta hola, igual urte bete zemazkitenak den da hortan lanean, arkitektuak eta hola, eta gero emaitza ez zutenak ikusiko nola geratuko zan. Orduan bat zan pixat, hasierako bideoa internoa bezala behientzako. Hola, hortikan sortu zan dena. Bueno, eta hortikan, hori urraz bat izatek, eta noiz pentsatzen dek, osea, zuketzen nun ikusentzuneko ikasi eta holako ikin, osea, izan zan papateko bat. Izan zan aventura. Zertan nahi zinan mendiko gauzak iten, azteko? Bueno, ni elurretatik, elur mundutik natorren, snowboardeko klaseak ematen ditun, neguetan, Pirineoetan, astunen batipat, eta ugarratan frantzin les deus alpzen. Hola urteak pasa ditut. Eta gero musika talde batean jotzen nuen, eta Bartzelona junginan denok bizitzea. Eta orduan, dronakin hasi nintzen, musika talde denbora berdinan, eta hortikan, hori izan zen pixkat. Eta gero noiz etorri izan, adibidez, enpresan bakarrik jan zaude, o sozio gehiago zeate, o nola? Bakarrik nago, bilan gile ditut, eta gero freelanceakin lan pilo bat egiten dugu. Orduan, rodaje askotako, ni dronakin hasi nintzen, baina gaur egun produktora daukat, ikusentzunetakoa. Orduan, bai ETV-entzako lan asko egiten dugu, dokumentala, korporatiboak, pixka bat denetik. Eta, adibidez, batzuk egiten duen rodajean, 9-10 pertsonak den lanean. Orduan, pixka bat horiek denak kontratatzen ditut, freelanceak. Freelanceak, lan eskatutako hori aurre ateatzeko, ezta? Ona. Eta orduan esaten zizun bezala, bai iragarkitako, bai edozein lekutako, guain deitzeizu eta zu drona bihar badute, antzaude prest, ezta? Hori da, egia esan, hasieran, juten itzan leku guztita kamararekin, eta hasieran dronakin bakarrik, motxilan. Gero ja, kliente asko hasi zitzaizkian, bezero asko, dronaz gain, kamarak erabiltzeko eta eskatuz. Orduan baina motxila puztutzen hasi zitzaian. Kamara, dronak, estabilizadoreak, eta, bueno, nahi gabe, naturalki juntzait lana pixka bat, baina gaur egun lan asko egiten ditugu dronak ikutu gabe, kamarakin bakarrik. Orduan nahi naiz beste mielotxinekin, beste lagun handi batekin dronos enpresa irikitzen, hori ja bai da dronak eta zerbitzu pixka potentego batea. Hau da, lan txikiak dronak indianak igorakin jarraitzen ditut egiten, baina zinema munduan edo dron handigoak edo bereziak behar ditugunen, orduan ja bion artean beste enpresa bat montatzen ari. Ona. Eta hor ikusteten bezala, ez eiz eskutzik etorri, ikusi hon bezala leheno hor nintxoni, hola, zerren bila, horra salduaiz dron txikiakin, baina ikuste jat hor, beste bi dronek harritukela, beste aparato handi horrekin altzatzea aldagora. Zema pizu aldu altzaolako dron batek? Bueno, azkenen berezitasuna dana dron horietan pixka bereziak diala. Kamara hundiena duen dronak horrek adibidez, dron horiek guk prestatzen ditugu, segun eta ze dron klase, ze kamara klase jarri nahi dugun gainean. Adiz, bezero batek esaten badigu, nahi kamara berezi hau jarri, objektibo honekin, eta, klaro, neurtu behar ditugu kamara horren pixuak, tamainak,
eta orduan guk drona sortuko dugu, guk egingo dugu, kamera hori jarri ahal izateko. Eta hor ja sartzen da pixka bat komplikatzen, hori, zema pisu altxa dezaken, zema denbora egin dezaken egan, ze velozia hartu dezaken, claro, dronak azkenen sortzea ez da intzaia. Baina sortzea, eta horren sortu nola egiten dezu, zuk etxe batekin lana egiten dezu, eta esatezu behitu, bihar dut, 100 kilometro orduko ibiltzia, ez dakizen bat pisu eraman, eta... Txasis bat erosi... dronak edukiko duen tamainan arabera, eta gero... Eta zuek montatuta dana, motorrak erosi, variadorek erosi, gauza hauetan Mikel gehiago ibiltzen da, eta ni gehiago irudi aldetik, baino bai, zeren gure... Eskaeran arabera. Eta adibidez, hor dazkakela, zer desberdintzatzen topatuko dugu batetik bezala? Bakarkan tamaina eta indarra da? Ez. Oso desberdina. Hartu nazu, bai, eskoak ondo garbitu, Oitek. Hartuko ditut, 3 hauek, eta... Hor, ja, bidazkak. Ondia horretzi goet. Vale, lehen honei ertain hauek arri diak, ez da? Egan ikusi deuna. Bai. Vale. A ver, hemen uste daukaten, kontuz. Eta, hemen txotziko ja, txikia. Bueno, jende gehienak daukana, gaur egun, esango duke, olakoa edo modelo honen antzekoa dela. Honek 250 gramu baino gutxigo pixatzen ditu, eta jendeak pentsatzen du legaldetik errexenak dira ibiltzeko. Hala ere, matrikula jarrita eukibarra dauka, segure eukibarra dauka, eta leku askotan ibiltzeko baimenak eskatu behar dira. Bai, gaur egun gaina hori restringituta da, hola, ez da? Eta oso zorrot jartzen. Zorionez, azkenian, ez da? Gau zeinik ezin du zure buru gainetik edo zer gauza ibili, ez da? Regulatu behar den zerbait da, eta jendeak pentsatzen du oso komplikatu da dela, baina behin ordu batzu sartzen badituzu ikusten nuan dinoako dan, bueno, kurso batzuk egin behar dira, basikok doainik dianak gainea, orduan ez da ekonomia arazo bat. Orduan karnetateatzeko bezala, kurso batzuk egin behar dira karnet hori lortzeko? Bai, nik adibidez ditut, aeroporton oso gertu, ibili alizateko drona handiakin adibidez, baimenak. Ez da... Adibidez, dron honekin ibiltzeko edo honekin ibiltzeko ez da honen baimena daukat eta dron honekin ibili ninteke. Da, dron honekin, segun eta nun ibili ninteke, segun eta zenbat altura arte, eta orduan estenatoki bakoitza. Kotxeko karneta, autobusana, horremolke handi jana. Bueno, ikusi bara, adibidez, nik hemen Getarin ibili nahiko banu, adibidez, dron batekin baimen batzu beharko nitu, beste batekin, beste handigo batzuk, pisuan arabera, azkenen, bilatzen dana seguritatea da. Seguritatea eukitzea dron aldetik, pertsonan edo beste nonurangan. Orduan, geroz eta arrisku handigoa egon, orduan eta kontrolatuago dago ze gauzak. Dudi gabe, arrisku handio balin badago, kontrol handiagoa. Hori da, eta berezitasun handiena da, kamera, azkenen drona da aparato bat egan itenduna, eta zuk sortu dikezu, zu altxatzeko dron bat. Orduan da, geroz handigoa izango da, pixu gehiago altxa behar dalakon. Baina gero jarri daitezke, bai kamera desberdinak, bai fumigatzeko likidoa, bai kamera termiko bat erreskatea egiteko, guk adibidez lehen egiten duen tensio altuko kableak edo fibra botatzen postez poste drona handi batzuekin. Benetan, Bai. Fibra horiek eramateko, nola egiten deko, hori pixu handia sekatek, ez da? Bai, dinema pura izan den soka bat hartzen duen, 3 milimetrokoa 2000 kilo karga rotura daukana, hau da, gu altxatzea ditula 3 milimetroko soka batek, eta hori botatzen genuen. Eta gero soka hori... Linea botatzen dezu, eta gero linea horrekin botatzen dezu. Poletatik pasatzen genuen. Ona. Ia ni azkenean, ikusentzunen zentratu naizela asko, baina hasieran industrialdean asko sartu nintzen. Baina, ikusi nun, bakarrik egon da komplikatu goazala. Eta inbertsio aldetik, eta beste gauza batzun aldetik. Ona. Orduan nik izateken bezala, hauek hola etortzeitu, baina ik adibidez eskeleto hau iten dek, ez da fibrakin inda doden. Honek daukana diferentea da, hau da, velozidea emateko. Drona. Orduan, honekin... Ez aldakak aparato hundik ja hor velozidadia emateko. Igual du? Igual du. Ideale izango zen beste txasis bat eukitza eta koaxiala. Hori Ferrari bat da orduan, Ferrari bat esango genuen dela? Hau ez da Ferrari bat. Hau ez da Ferrari bat montatzea, baina ez da Ferrari bat. Baina, bai, oso... Baina dronen barruan egin esan, egurra dakala, ez da, alegila. Bai, honek ez dakit zenbat hartzea daukan, baina 1 kilometro errex. Honek hartzen ditu 80, eta besteak 80 hartzen ditu handi horrek. 80 kilometro orduko. Eta 80 kilometro orduko linea zuzen baten asko da, ez dala kotxea betzera. Baina honen berezitasuna da batez ere, akrobaziak edo igual kotxe baten jarraipenak ziozko irudiak eta egiteko, eta hauek dira establegoak, lokalizazioak, paisaiak eta holako gauzak erakusteko. Azkenian dron bakoitzak bere eginkizuna zeka, leku batean o beste. Eta kamarak. Kamara honekin gauza asko grabatu ditzazket, baina adibidez, zinema mundu honezingo nuke
bueno, hau modelo berezi bat da, eta honek oso ondo grabatzen du, baina zinea edo grabatzeko ja jun beharraiz potenteago batea. Horrek seikatzen. Horrek emateik hori submarino, matematik hori urazpititan ebiltzaldek. Ez, horrez euskaren gabe, parakaiasak gora jarrita. Ze lege aldetikan exigitzen dizkigute. Hone ire jarri bar diot beste bat, adiez, Donostin, Bilbon, hirietan. Galtzen bai goreka horrek, ja parakaiz ateatzik, eta bintzat buru gaina erori, baino mantxo, ez da? Bai, eroitzen da oso boliki. Vale. Ja, seguridadetik, exigitzen digutena. Oideko, katxarreria, ona, gutxi lasai, bai, gutxi hor, zukalden jarraitu behar dugu. Oso, ona, hau bestian gainean zehon, ez da? Oso celebriak eta bereziak dira, oso. Eta esatezuna, irudi aldetikan, eske, lortzen nahi dia irudi batzuk, leheno ez genitunak ikusten, ez da? Bai, bueno, a ver. O leheno helikopteroa behartzen nun, da gizon presupuestoa behartzen nun, irudi hori lortu alizateko. Leheno, zen jende asko izate, drona etorkizuna da, etorkizuna ni jama bihurtan makizi dronakin. Drona ez da etorkizuna, drona ja... Hemen da, ho. Bai, drona eta baia eta baitenak bezala, ez? Azkenean, maten dula zerbait berria dela, egunerokotasunan ez ditugulako ibiltzen, baina hor daude. Eta egunerokotasunan jendeak ibiltzen ditugu dira. Baina bai, garai baten helikopteroa zianak pelikulak egiteko, eta gaur egun ibiltzen dira, segun ze gauza behar dan. Baina, claro, dirutza bat balio du helikopteroa hartzea zinemako adibidez. Eta dron batek ematen dizitu beste aukera gehiago, esango duke, eta asko, markego. Gero, itxunditu gatu nokenare, bai, sulfatatzeko, linean botatzeko. Ezketan akusten du bakarrik grabatzeko dala, baina beste lan asko iteko ere balio digu, ez da? Dudiga, eta da herramienta bat. Eta drona da herramienta bat, nun aparato bat jartzea daukizun gainen. Eta hortik aurrea, bakoitzai okurritzen zaion guztia. Bueno, launak, hemen txe, naliño iteko, lehen da biziko urratzak eman ditugu. Nire alberdinia, batzui pixkatekin, ja salteatutaka. Gero hemen txitxirioak, tomatia, haure salteatzen junberria, baina ingo duguna da lehen da bizi, erreportai bat ikustea jungo gea. Ba, ikusiko zuen, nola hemen brotxeta dazkaun frutuanak, bakizuen, nik amatrien entzutetenian, surfa etorte zait burura. Zautzan amatriain tarrak surfista dira. Baina goierrian amatriain frutak dira. Eta gaurkoan goierrira goaz amatrianen gana. Goazen area. Apa, Joseba, aspaldiko, zer moduz, hemen gaude berriro, Lazkaon, amatrien fruta dendan, eta bueno, uda aurrera doa, eta bueno, orain gontan, udako fruta berriak erakutsiko dizkizuet. Temporada oaintxe hasi berri da, eta bueno, oaingoz guztiago ditugu, eta aurreago gehiago ere izango ditugu. Euskagu ja nektarinak, melokotoi gorria, horia, paraguaioak, gereizik, albertxikoak, meloia, sandia, arandanoak, eta nola ez, bertako tomateak. Eta beraien berezitasun batzuk ere kontatuko dizkizuet. Bueno, hasiko gara brinoiekin, bale? Ikusten duzuten bezala, hemen betiko bi klasa ditugu. Haragi txuria eta horia. Oso ona dira digestio egiteko, komunea joteko aproposak, eta diabetesentzako ere aproposa dira. Beditu, hau da, haragi txuria, eta hau izango litzateke, haragi horia. Orain gontan, melokotoiak, horiak eta gorriak. Eta melokotoiak ere dauzkate mineral asko eta vitamina asko. Osea, oso osasungarria dira baita ere. Ikusten duzuten bezala, horia eta hau gorriago izango da. Albarikokeak oso osasungarria dira, tromboak prebenitzen ditu, tensioa regulatzeko ere oso aproposa dira, eta intestinentzako ere oso onak. Eta anekdota txiki bezala, gu txiki ginenean, albarikoken ezurrekin txiribituak egiten genituen. Albarikoka jaten dezutenen, barruko zurra gorde, punta limatzen dezute, edo harri batekin, edo lima batekin etxen, eta barrun, gelditzen den haragi pixeador kentzen dezute, eta ja, behin ustuta gero, txiribituak gelditzen da. Nola ez, paraguaioak, oso fruta arrakastatxoa da, zatik oso goxoa da, ur asko du, jateko erreza da,
ez da pieza oso handia izaten, eta orduan, edozein momentutan jan daiteke, eta oso osasungarria, eta temporadan zehar, variedade gehiago izaten dira, hau adibidez barruti txuriagoa da, beste batzuk daude horiagoak, beste batzuk daukate azala brinioia bezalakoa, eta hori temporada aurrera di joan eran, hasiko dira etortzen. Eta nola ez, udarako fruten erregina, gereizi. Hauek, ze esan, ikaragarrena daudela, asko saltzen dira. Hau, behintzate, suerte handia daukagu, zatik hemen Euskal Herrin ere ekoizten dira. Eta, txoriek jan aurretik norbaitek jateko aukera izaten badu, oso osonak. Nola ez, arandanoak. Fruta hau, orain dela urte oso gutxi hasigea saltzen, dia jateko momentuan gozoak eta gaxi puntu batekin. Gehien bat jaten dira jogurrekin, ensaladatan baita ere, nik horrela jaten ditut, gordinik, ez daukate inungo ezurrik, eta umentzako oso egokiak dira. Meloiak eta sandiak, hauek dira, bizitza guztien ezagutu ditugun frutak. Udarako, aproposenak, zatik oso urtsua dira, oso errez jateko, etxean gordetzeko ere, irikitzen ez dugun bitarten edozein tokitan mantendu daiteke. Meloia, sandia baino gehiago saltzen da, hemen ohitura gehiago dago meloia jateko. Eta nola ez, bertako tomateak. Denok pentsatzen dugu barazki bat dela, baino fruta bada. Udaran ensalada fresko bat egiteko, aproposak, beste plater batzuetan ere erabili daiteke. Jendea deseatzen dauz, eta hemengo tomatea, hemen beti eukideu el dios de los tomates, ez? Berosko egiten duenean, fruta bat jatea asko zere hobea dela, zatik likidoak ditu, azukreak, edozein momentutan jan daiteke, beti izaten dena bostegunean. Bostegunean askotan, igual gehitxo da, baina 2 edo 3 behintzat ez dago gaizki. Hau izan da, udarako fruten aukera, eta hemendik aurrea, aukera gehiago ere izango dugu, eta hori, hemen gaituzue, Lazkaoko amatrien frutaren dan, baita ere azoketan Bilabonan, Hernanin, Mutrikun eta Azkoitin. Joseba, hurrengora arte. Aupa, Jose Luis, amatriain, eta ire fruta den da. Ai, ama, zenba gauzazkaken, eta denak puntxu-puntxuan, Gaian frutero hon batek, beti puntxuan jartizki bitrinan gauzak, eta... Zepolitan, kolore guztik hor da beren. Zepolitan, eta gero gogatzen honi zenbat estimota dazkan, ze gauza iteitun, eta zen maitasunakin. Bersatka dondia, gogatzen naiz behakin honitzen, historia zabokado zen, da intzigun, fruta bol erraldoi bat, olako angurria baten barruan, dana ustu, geho pusketakin, geho bertan sartu, eta neon gilan, jaten, gorako bide hortan, goatzen hau geharki. Urren arte, gurrian jarraitu behar dugu. Hemen indeuna da, alberginia markatu, txitxiruak horlaxo botako ditugu, tomatiare bai, eta zu binagreta bukatu behar diazu iten. Hemen, gero, ingozuna da hori pusketetan da bertara sartu, eta hemen emango izut, azala botatzeko, baino idek, inberdia unadek, raiatu, baino leku berdinean ez dek asko geratu behar. Oidek, raiatu, giratu, raiatu, giratu, raiatu, giratu, bale? Venga, oire kontu, eta ni jungo naukenaek baitaren txaladai botako izkio, urdai azpikua, armendolak, fueta, eta hoi dana pikatuta, eta salteatuta. Ni oiten jarriko nez, bale? Bale, oso ondo. Oso ondo. Eta dronakin, anekdota mordo bat eukiko dituk ez da? Asko. Nea nahiak bat euki zilan da, kizun anekdotaz eskako, ikain beste eukita, eharrak euki berdituk. Asko. Nei eman ditena dronak batez ere da, bidaiatzeko aukera. Noa jun izan naiz grabatzea? Ez dakitzu, asko lanangatik, adidez aurten Islandean 3 aldiz izan naiz. Vietnamen egon dinitzen. Batzutan egia oporrak edo libreki bezala hartu ditela, baina pixkat bai ezan da dronak eman diten aukerangatik. Bat, ordutegi aldetik pixkat askatuzun aukitzea, ekonomikokire alizatea bidaiatu, eta gero beste askotan, lanea. Islandia adibidez sumendiak grabatzea jun naiz, proietako baten izan da furgonetako enpresa baten bideoa egitea, edo erropa marka baten argazkiak eta ateratzea, eta pixkat olako gauzak.
Osea, beti hirugarrengo batentzako lanak iten, ezta? Bai, normalian bai. Ez beti, batzutan... Gero eskakeatuko, zire kontura bidea. Oporretare, bai, plazerraz, baina beti motxilan kamara eta dronarekin. Oia, antuntzioak ezakit emango ditut, baina kamara eta drona. Eta eta kolako ikesa inoiz, zumendi barroa esuan erori bate, ezta? Ez, baina ikusi nitu batzuk gero iten esan. Bai, Bai. Ba, anedoketa, badaukaten, a ber, dauzkat... Kontatu aldeanak, Bai, bueno, ba, potente nagoela Jordanian eukinun. Jordanian segertatu ban. Jordania juginan, kirol turismoko bideoa grabatzea Jordaniako gobernuantzat. Bai. Bartzelonako agentzi baten bidez, eta area juginan. Eta, bueno, 5 dron eman genitun, baino desertuan bat galdu egin zitzaian. Bai. Galdu zitzaian, 1000 metroko arkaitz mendi baten, bidei gabeko leku baten, eta eskalatzaiekin junginan, austriarrak, estatuatuarrak, bideoa grabatzea. Nahiko profesionalak zidan hauek, eta, bueno, behaiekin 15 egun. Total, gedorona galdu nula, eta azken 2 egunetan, militarrei, gure pendiente zeuden asko, dron horiekin zeitek gendun, eta esan, dron bat galdu dugu desertuan, eta ez ziaten sinistu. Pentsatzen zuten, hango kia batzukin, harremanekin genitun, eta saldu edo eman iniela, edo olako zerbait. Eta orduan esan ziaten, zuk dronak 5 ekarri dituzu, igual du 5 puskatuta eratzen badia, baina 5 dronak ematea barra dazkazu. Orduan egaldiak. Mendira, bila, oso esan zen. Bai. Esan nion nuntzegoen, gaina nik irudia nun galdu nun dronanak betaurrekoekin nindolako, dron batzuk betaurrekoekin ibiltzen ditugu velozidadeko horiek, eta neukan irudia nun galdu duzun azkenengo seinalea, orduan banekin gutxi gora bera, zerreko horri dintzun, eta nuntzegoen. Eta esan zieten, dronan bila jun. Eta pasaportak kendu ziaten, hegaldiak kendu zizkiaten. Serio? Eta esan ziaten, pixkat rekuperatu arte, ze gertatzen ikusi arte, 15 egun edo Jordanian egon itzala atera gabe. Eta berez handik 2 egundeak indoatzen ja, eta etorri behar neukan, rodajeak nituen, eta zan pixkat urduritasunez. Eta nola bukatu guan historioi, mekatxila amar. Aurrengo egunean juginan, abentura bat izan. Ia itzan aurrenengoan nahi guana drona topatu? Bueno, bai, baino banekin oso komplikatu bat zala, banekilako nuntzegoen. Bai, garezti osala drona topatzia, droni gabe gutia baino. Bai. Eta juginan, militar bat, Jordaniako militar bat, desertuko gia bat, 2 eskalatzaileetani, leku batzutatik, baino bideoak grabatuta daude, mobilakin eta baino bildurra ematen duenak, zetzeude bideekin, genitun 16-17 rapel leku hortatik ateratzeko gero, denok 2 arnez eta soka batekin, ze eskalatzaileek grabatzea junginanak berez ja aldein zuen, eta ekipo teknikoa garri gendenan, eskalatzaileek zirenak baitare, baino izan zen abentura bat, eta odisea bat, dolaxe esango, gaizki pasan nun, bildurra pasan nun, gozo gutxitan pasatzen den erabiltzen bildurra, nahiko buru bat duan naiz, nahiko hausarta gauzea gehienetan, baina hor bildurra pasan nun, batez ere militarrek, ze modutan esan ziaten, ez itzala handikateako dronik gabe. Eta zierantzan dena, bost izarretako hoteletan, dena oso lujoa, ze behaientzako lanea junda, zein du gintuzten oso ondo. Oarre oso, baina hori gertatzen hasitzanen, kuarto baten iunpetan bildurra, bakarrik hor. Eta azkenien nola bukatuten, topatu zenuten drona? Bai, eta drola topatu gendun. Baina miletarra beak topatu zuen, eta, gaitzerdi. Baina, izan zen, aventura bat. Katxiz da, man. Baina, holakoak pilo bat, azkenen, dronan asuntoan gatik, zortea eukidet, eta hori, naiz, Indonesian, Tailandian, Vietnamen, Europa maian pilo bat, Peru... Indonesian zein zen una dibidez, Indonesian? Indonesian junitzen, Donostiko surf etxe batek handauka resort bat montatu duta, eta bideoa egitea, surfeko bideoa egitea. 5 egun egon ginanan, grabatzen da. Surfa italdeke bai. Bueno, ni gelurretan batez ere, baina surfa iten dut. Vale, ona. Nere kuadriako kentzuten baiaten, Zureo. Eiten. Ondo. Bueno, eta, gero, esan deke bai, Tailandian. Bai, Tailandian bai izan zen pixka bat, oporrak, baina irutzen zait leku bat, erdi erretxa juteko, turismoa bezala moitzeko barrun, eta bai junitzen pixkat lokalizatzea bezala. Gustatzen zait, ukitzea burun ja oso garbi, nik nire Instagraman igotzen ditut beti naturako paisaiak eta bideoak, eta hori, eta ukitzen ditut lokalizazioak gustatzen zait ja ikustea, ez interneten baizik, eta ez den nahi jun beti ikusten ditegun leku horieta. Leku berriak erakutsi alegia, ez da? Nahi herrialde batea jun, eta adiez lehenko
Vietnamea junitzen, moto bat alkilatu nun, bakarrik junitzen, eta hilabete motoak inilintzen alde batetik bestea, lekuak ikusten eta ikasten. Batez ere, biharko egunean, rodaje bat edo zeroi balin badaukagu. Txak, nik hausekatan, honi bestia, da pizkal ja txekatuta ukitzeko, ez da? Claro, 30 pertsonako rodaje bat balin bada, ez da erresa. Baina ni bakarrik jun ninteke beste norbaitekin zerbait grabatzea erea, leku berezi horiek ezagutza gustatzen zait. Eta pixka bat, Tailandiakoa, bertan moitzeko erresa danez, horregatik. Eta hainbeste lekutan ibilita, eukiko lekun bat kutsuna o leku beresi bat esatera, jode, honea jun inbiartzeate ez baseate jun. O hemen hau inbiardek, o beste hori inbiardek. Nik txikitatik, ni mendimundutin ator. Eta netzako txikitatikan izan da beti, ametsa neukan handeak eta Himalaiak ezagutzeko. Vale. Ametsa neukan, zan netzako amets bat. Baina, bueno, egia esan barra daukat, Alpetan ibilitan ondoren, nahi paisaiak etziala inbeste harritu. Ja, a ber, ja. Hori askotan gertatzen dugu, nahi diak Cancunea junda, ikutea izen menorka eta igual gehiago flipatzek. 8.000ko mendik dia, eta bai, oso hundik dia, baina zu lau o 5.000 metrotan zaude, ja, orduan ikusten dituzu 3.000 metroko desnibelak, ja. Alpetan antzekoak euki ditzazkezunak. Ja. A ber, ez da berdina, baina bueno. Baina dibez, Amazonata junitzenen ez nekin ze topatuko nun, eta flipatu inun. Flipatu inun. Zerrekin flipauan, handana erraldoiak. Soinuak. Ze kuku bestia animalinak eta... Gau ezatera, ilunbetan, hori bai, zeakin, giakin edo ematen zigun bertako tipo batekin, zean gau ez, baina hola, hanka atea lotxetik eta tarantulak, eskorpiok, suge, kaimanak, oza, dena. Orduan, eta moskitok. Bizitza alegia, ez da? Baina soinu. Milioika soinu batea, ez gea, ezer. Eta horrekin flipatu nun. Gero leku politak, esperientzia aldetik, aurten eukidet zorte handia sumendiak ikusteko, lehenengoa ikusi genduna oso ikusgarri izan zen, eta oain bigarrenan izan gehanan, oain dala hilabete eta erdi hilabete, ezin zan sartu, baina, ETV-ko produzioak, maimene batzuk prestatu zizkigun, kazetari moduan juna alizateko, eta bitarten behi irudiak pasan izkien, eta hola. Eta izan zango bat, iritsi ginean, eta ditxita zegoen leku horretan, hemen hori aurkeztu, eta vulkanologo bat, eta bombero bat etorri zitzaizkigun, eta kriston turra izkiguen, eta esplikatzen, eta horren esperientzia brutalak. Edo aurora borealak harrapatu genitun 3 aldiz, eta ikeragarriak, orduan gauza horiek bizitzea, nire esaten, eta bai da dronan gatik, eta bai nire izakeran gatik, pixkat... Baita nahi baitz esate jokelako, eta horre itekelako. Nik ate hori irikitzen mari mazai, sartuko naiz ikustea zer dagoen, eta gero xieso bateko naiz, baina pasako, eta ikusteko zer dagoen. Eta, holako esperientziak, kutxunak, ez dakit, kutxuna leku bat baino gehiago, igual da, bizitako esperientzien, esatea, zorte duna sentitzen nahi esan. Hori, bai. Horrei heldu. Eta gauza jarraitu txukun iteituken bezala, deitzen jarraitzeko jendiak, ez da? Bueno, bai. Zagit txukun iteiten ez, baina baintza pasioa jartzen dugu. Txukunez, oso txukun. Hemen, osenegak ez dikero zergatik handeitzen. Gauzak jarraitzen bai aurrea eta guztu alimazio normalian ondo iteitukelako, eta hi azitzan hor buru belarri eta hor jarraitzen dek, zo zergatieki. Ondo, ze musua. Hau botako diat. Bai, bota horrea, eta ingo zuna badaitare, limoia erditik moztu, eta erdinan zukua botako jozu, bale? Oso ondo. Eta hemen, ibeitu, entxaladako, tomate eta izango entxalada templatu da pizela. Zeatikan alberniak epela daude, eta ingo deuna da gero hemen txitsiri gota, ikusi zu hemen kurruskari gisa nola kaun hau dena, eta gero voltatuko goea brotxetak itea. Baina lehendabizi jungo gea, bigarrengo reportaia ikustea. Erki, venga ba. Zehazki jungo gea, azpila, barazkiak, eta ikusiko zue, jak tomatia esautuko dugu. Guazen bertara, nerean eskutik. Kaixo Joseba, nerea naiz, ondoindik, azpila barazki ekologikotik, eta gaurkoan jak tomatea biltzea tokatzen zaigu, eta bagoaz. Tomateak loraldi ezberdinak ukitzen ditu, loraldi txanda ezberdinak ukitzen ditu, lehenengoa beberan, landare txikia danean, eta gero azitzen di joan denean, beste loraldiak ematen di joa. Bai? Hemen daude ja, lehenengo loraldikoak ja gorritzen nahi dianak, batzuk berdeak, besteak gorriak, eta gero ja besteak dijoazti haunditzen, eta ikusten da bezala, hemen daude haundiagoak ja, hemen koiskorra da, baina hemen guendikan txikiak daude. Hauek landatu ditugu martxoan, San Juanetako hola lortzen dugu, aurreneko tomateak. Ekologikoan gaude, negute egiteko ateak irikite ukitzen ditugu beti,
Eta Euskal Herrian, azken finean, tomateak bildu ahal izateko, gaitzak eta kimikorik eta bota gabe, azkenean estalpea behar dugu. Euriekin eta gaixotasunak eta harrapatu ez ditzan. Guk okerren eukitzen duguna izaten da erdoia. Erdoiak ezetasunakin eta landarea usteldu egiten da. Hemen daukagunan arazoa da, ezetasunan kontua da. Xomorron aldetikan dazkagu arrak eta zorria. Eta gero baita da ezaguna tuta. Tutak ja gura uste handik ematen dizkigu. Ekologikoan egiteko arrai botatzen diogu bazilusa, da bakteria bat. Zorriakin jabon potasiko esaten diona. Zorriak dakan babes horik kenditen dio orduan beroakin eta gero ja hil egiten da. Zainketan aldetikan, iten dugu landareak txikiak dianean, soka jartzen diogu, eta gero landarea aziala, guten geha soka hortan kiribiltzen. Beste zainketa bat izan daiteke gero, tomateak bai kimuak botatzen dituzte, txupoiak esate jauna, eta txupoioik behar ditugu kendu. Dia kimu berriak, landareak beak botatzen ditunak. Hau da txupoia, eta hau da kendu behar zaiona. Hemen dikan beste landare berria eta lore berriak hasten direlako. Orduan, da, hau kendu eta listo. Lorea asko balin baditu, fruta txikiak egiko ditu. Eta orduan, guk nahi deu, tomateak ez ditugu handiak nahi, zekuk azkenean salmenta otarretan ditain dugu gehien bat, orduan, kriston tomateak ez zizkigu komeni. Baina txikiak ere, azkenean oso deseroso dalako kontsumitzaileantzako tomate txikiak zuritu eta hitze. Orduan, tomate neurri normal bat, da gehien bat hartzen duguna. Ureztapenai dagokionez, izaten da pixkat gutxi bera eguraldien arabera. Tomatea berez lehorreko izaten da, eta hemen ureztapena neurtu berrak hau. Bestela, ezetasuna sortzen deu, ondorioz, gaixotasuna sortzen dizkigu. Jak tomate klasea azkenean, hibrido bada. Profesionalki behintzat erosoen eta errexen egiten zaigun tomatea da. Jendiak oso gustora erosten du, ez dazka koskak, zuritu nahi dunak entzako errexagoa da, zapore aldetikan goxoa da, badaude tomateek bertakoak dianak, askoz ez zapore txoguak, oi bai. Baina, nik uste erosotasunan gatikan eta errexago ematen da. Salmenta, orokorrean izaten da Andoainen eta Donostian. Saskiak ditugu, batzuk etxera ematen ditugu eta beste batzuk etxera etortze dizkigu. Eta horrekin, herriko haurtzaindegiko barazkiak guk ematen ditugu, eta beste hainbat eten da ere bai. Bueno, Joseba, bildu ditugu gaurko tomateak, eta, dastatu nahi balin baituzue, bakitzen topatu, Andoainen, Aspila barazki ekologikoak, eta urrun arte. Aio? Hau panerea, eta hau panerean tomatiak, eharratxakak, ai ama, ze gauza ona, Eta hau dago sasoi hontan tomatia ez duna jaten, ez da ginunda bilen, Bueno, mila esker, eta jarraitu goxatu arazten. Gurean jarraitu bihar deu. Hemen txe, entxala ditego tomate eta alberginia, hemen txe behitu ze kurruskari harrein deun, Hau ego zer entxala daik botatzeko balio, Horrek itxura, Heldu errezeta hau, Txitxiriak, eta hemen indezun alinua, honegi olio pizka botako jau, eta dena nastuko du. Eta hoi, inda dakau. Inbiar deuna da bestalde, nik, betu, hemen zuku atea, hau pixka pikatu, eta inbiar deu, estilla zuta bota, laranja zuku, eta gero bukaeran menta botako jo, bale? Inbiar deuna da hemen laukitxotanin. Oso, Bai platanua, bai albertxikua, ni hasiko naiz hemen kalabazakin, eta gero irikiko dugu hau, eta ingo dugu kalabaza ez barkatu lagunak, hemen parria gazidia eta hemen dakat meloia, lagunak, meloia, eundoko meloia sekateta. Bueno, eta horrekin batea, balanien jarriko gaitu, bale? Eusketa laukitxakin, eta goxatzen. Eta aldi berian ebai, kontatu iguk, dana ez dek drona bakarrik izango, ez da? Ez. Oporretak jota izenean, esan dek snowbitea guztaiz daikela, adibes, hor, aurora borearak eta ikustean taleku hortan, ez nu pixkat dindako altzea. Ez, Islandian ez, ez, badakit parraldean ibiltzen diala, baina ni ez, nahi zibil. Eta, adibidez, kirol atletikan, edo, ez dakit, sinefilua, o hemen zaudenian da jaidak asunean, ze gustatzen zaizu ditia? Bueno, ni urteetan musikaria izan naiz, Bartzelonan bizi ditzanean, musika talde baten jodet, urte askotan, 6 urtetan. Ze musika talde? Pitxi Joke, rock and rolla. Pitxi Joke? Hori da, rock and rolla. Eta rock and rolla, Bai, rock and rolla egite dugu, eta urte potente batzuk euki genitu, Espainia mailan asko jo dugu, Europan zerbait bai, eta
Netflixeko serietan, eta ora baitu bestia jarrita, eta pixkat, bere garaian bastante tope hili ginen, edo esango den duke, 4-5 pertsonak gure bizia horta dedikatu geniola urtetan zehar. Baina, bueno, orain 9 urte talde hori gehatu zala, eta orain berriz bueltatu beha. Ona. Eta primizian, da nola bueltatu behar eta nun topatuko zaituztegu, o nundik noa ibiliko zeate? Bueno, Tolosan joven duen, noenekin, eta orain ari geha Tolosako plazan joven duen, kainan 21, eta orain ari geha pixka bat, fetxa data batzuk izten, Barcelona, Madriden, eta bueno, nundi noakoak eta gero, pentsatzen dut, intentzio badaukagu berez, zerbait berria ateatzeko, honekin nahikoa. Ni uste nahikoa gola. Guain zoze berria ateatzeko, ze talde berria, o museo, o abesti berrik, abesti berrik, eta pixka, baina, bueno, beste ambizio batekin, lehen esaten detenak, indoatzen, hortaz bizin nahi horrekin, gehatu gabe, tope, horta dedikatzea. Eta baina bakoitza bere bizia pixka gehiagoia egina dauka, eta baina ondo pasatzeko. Ondo pasatzea, joi bezala, eta diru alima dago beto, baina espada hori ondo, ez da? Ondo pasatzeko intentziak. Ondo zio. Ni hemen, errezingo eta, behitu, esti pixka bota horrea, bale? Joiten deuna da, laranja zuku batea, eta laranja zukua murrizten hasten danean, gio menta pikatuta bota, eta listo. Ez daka beste misterioikan. Eta, alko genuen adibidez, fruta pixkat igual horti pasa, baina ezingo deuna da, fruta fresko utziko dugu, gaina xamurra dela, eta gero gainetik botako jau sirope pixkat. Ondo. Ordu musika taldiare bai. Jope. Familia, zu baldakazu familia. Aldera batetik hain beste ibiltze, aldera batetik bestea. Ez bigotek eta ez zu semala baik. Ondo, tipo listu daiz. Demora alana eta fizioa edikatzen diet. Ondo. Bueno, eta, ez dakit, azkenengo proiektuen badakasuna zuen Igora Filmsekin, barkatu? Hain lanakin, soskantak grabatzen hasiko naiz, etementzako, guk etementzako promoak eta pilo bat grabatzen ditugu. Oantxe, justu kiroletako promoak grabatu ditu 3-4 bat, eta soskantak grabatzen hasten naiz. Eta, korporatiboak, abenturako bideo bat belagoan grabatu beharra dukagu furgoneta enpresa batena, 1000 proiektu. Denbora gutxi egia esan. Lan asko eta denbora gutxi. Betu zakau, Zan dizu batzu txurilla diela punto gorriakin, besteak gorrilla punto txurillakin. Hau zein da? Gorrilla. Lila, ze gauza polita, Ni hori Indonesian gozaltzen nun egunero atetzen ziaten, eta lehenengo egunan probatu nuen esan, hau arrazita makarrik ikusi ez, baina egia esan zapore berezia eta ona du. Bai, ala da. Hau ingo deuna da, hola, mamila behitu nola teatzean zerrez, eta hori puxeta pare bat iguziak. Jarri, kolore pixka sartzeko. Bai, koloria, eharra emango zio, gaurko brotxetai. Bale, ingo deuna. Betu ze gauza xamurra, betu, labana gainean jartzet, eta trak, eroritea. Gero, goxo-goxua da xamurra da, ez daka zapore gehiagi. Hori egila da. Ez daka ia zaporeika, baino, koloria eta bizitasuna, kistona. Berzia betzela. Kistona. Aldi, protu argo. Da, kibi gozo bat bezala. Gauza erra. Bueno, eta hemen, barazkidanak listo dazkau. Hau ere bai. Hemen, inbiardetena da. Makiltxua jarri, hemen dakar goiara erabiletena. Aber nola izaigun murrizten hau. Pixka gehiago murriztu behar du, Murriztu behar du, ez estilan testura gelditzia, baino bai siropetxo bat, gero brotxetan gainetik dotore botatzeko. Hemen ingotena da, mentaia pikatu. Vale, torria honea, hau kenduko ziot, eta abitu, horko dana nastia, besti gabe. Ingoetena da, hau pikatuta utzi, horrela xe, txaka, ondo, hau listo sekau, eta hemen inbiarretena da, goiera bat hartu, olio pixka bota, hemen, olio botako jau, hola naztu, bilduri gabe, irrizase brotxeta politak indituken. Eta baino, itxura arrazeko, gorrek, hone baino. Eta hemen indeken binagreta hori bai, hau hola txijateko hemen hogi gainean jarri, eta venga, barroa. Venga, olioare da daka, eta hain beharretena da, behitu, bola hundi hontan, erraz. Kurruzkari danakota, vale, behitu ze soinu dakan, armendolak eta pasak eta gozua eta gazilla eta dana batea hemen. Vale, hoi azteko eta behin, oso ondo, bestalde txitxiriak bota, eta izango zen, entxalada epel bat, eozein egunetan jateko, ezin hobia, behitu.
Egualdi honekin primeran. Ezin jo, beitu, guain murriztu zaigu. Puntxu harrapatu du, eta guain da momentua, menta botatze joula, hola egin, eta hau listu dakau, bortxetan gaina jarteko. Beitu, gozat emango izut. Harri hemen, hola, bi iru brotxeta, gehiago itzaiguta sartzen. Eta hau, beitu ere bai, dena honia botako ziot, alo loko esatean bezala, dena barroa. Hau listo, hau ere honea. Vale, honekin nastuko deu, horrela xe, eta ingo deu, entxelada bat plateraratu. Bueno, ni uste batentzako, nahikoa arrazilua hola, ez da? Buah, ze itxura, silpixka garri bertziot horri gainean, horrela xe. Vale, eta hemen, indeun siropetxo honekin, ze itxura honeke bai. Hau, gainetik botako zigorrela. Arra indiu gaurkoan bai. Bueno, launak, eta hau agurtuko jau, ez da? Eire aparato egiteko batekin, ez da? Venga, vale. Venga, ba. Bueno, heldu katxarrua. Irekitan gau eta agurtzeko. Venga, agur esatea. Bueno, launak, egongo bea. Ondo pasa, eta ez pasa. Erarte,